Aizue, ikusi aldezue Juana Josepa trompeta? Etortzeko azela santzigun, baina ez da inundik inora ageri. Bai, nor da? Ni naiz, Juana Josepa trompeta. Juana Josepa trompeta! Nota biltza? Iristen ari naiz. Iristen ari zarela? Bai, Ez zaitugu inundik ikusten? gora begiratu. Gora begiratzeko? Kantu! Kaixo txantxariak! Horren beste laino hartan ez nuen asmatzen nondik erori behar nuen. Baina tira, ni beti bezala jolas batzuk erakustera etorri naiz. Haze ipurdikoa hartu zuena Juana Josepak. Eta ez zuen ez urrik hautsi, hausarta da gero. Bai, haze adorea Juana Joseparena. Nik ezingo nuke inolaz ere jausgailuarekin salto egin. Oiuka hasi eta nork isildu ni. Baina hori bai, nik badakit jausgailu dotore askoak egiten. Guk ere egin nahi dugu bat. Primeran, horretarako honakoak behar ditugu. Aria, zakar poltsa, guraizeak, gometxak, pintzak, bi aldetako zeloa, marrazki bat eta hau margotzeko margoak. Ala, Juana Joseparen marrazkia bai polita. Lehenik, zakar poltsarekin borobil bat egingo dugu. Zakar poltsa lautan tolestu eta erraz lortuko dugu. Ondoren, bi arizati moztuko ditugu. Neurri berekoak. Eta gometxen bidez biribilaren lau ertzetan itxasiko ditugu. Marrazkia nahi dugun moduan marraztuko dugu orain. Tori, hartu zazue. Bukatu dugula ikusitakoan, ingurua moztuko dugu. Oi, ama. Eta nola lotuko dugu pintza? Bi aldetako zeloa erabiliz. Eta bukatzeko, pintza bi hariak elkartzen diren lekuan jarriko dugu zintzilik. Eta prest daukagu Juana Josepa egan egiteko. Ea oraingoan erorketa hobea duzun, Juanita! Hori da, hori egaldia Juana Josepa. Argi geratu da Juana Josepak ez dakiela egan egiten. Jarri zutik jausgailuaren bueltan. Heldu bi eskuekin jausgailuaren ertzetik eta jarraitu abestiak dioena. Jausgailua astinduz biraka goaz, zurrunbiloan gabiltza, oielaren kolore saltzak, badu hortzadarraren antzak. Gorria dutenek helduta, egin dezatela herrira salta, begiratu ondo eta beste gorri bat harrapa. Jausgailua astinduz biraka goaz, zurrunbiloan gabiltza, oialaren kolore saltxak, badu hortzadarraren antzak. Urdina dutenek helduta, egin dezatela erdira salta, begiratu ondo eta beste urdin bat harrapa. Jausgailua astinduz biraka goaz, zurrunbiloan gabiltza,
oialaren kolore saltzak, badu hortzadarraren antza. Horia dutenek helduta, egin dezatela erdira salta, begiratu ondo eta beste hori bat harrapa. Pipitaki, papataki, zerrote den nor daki, kendua zazi eta gehitzen dena. Pipitaki, kaixo, arratsaldeon, laguntza bila nabil. Igarkizuna gustatzen zaizkizu? Niri bat ere ez. Niri bai, zer ba? Lagun batek igarkizun bat bota dit eta hementxen nabil erantzuna topatu ezinik. Bota! Bai, entzun. Pipitaki, papataki, zerrote den nork daki, kendua zazi eta gehitzen dena. Kenduz hasi? Zer azten da kenduta? Gehitu? Ala, ze zaila, nik ez dakitzen den erantzuna. Pentsatzen jarraitu beharko. Ez dizute lan erresa jarri, Juana Josepa? Ez ba? Pipitaki, papataki, zerrote den nork daki, kendua zazi eta gehitzen dena. Zuloa! Ondarretan ari bagara, ondarrek entzen badugu zuloa, hasi eta gehitzen da. Hala, arrazoi duzu, horretxek behar du izan erantzuna? Gustuko ez izateko trebea zara gero, Bai, eta igarkizun mordoska bat daki gainera bota bat. Begira, haze sorgina zure arrebatxo hau. Bota iguzu ba, ea asmatzen dugun. Zein ezaki bizidun da, egun sentian 4 hankatan dabilena. Eguerdian 2 hankatan, eta iluntzean 3. Pista bat emango dizut. Batzuk txinan bizi dira. Beste batzuk Japonen. Burua dituzte, aurperriak dituzte. Bi belarri dituzte. Begiak dituzte. Zudurrak dituzte. Barre egiten dute. Bi hanka dituzte. Hitz egiten dute. Hauek pentsatzen dute. Batzuk errealekoak dira, zuzela. Eta futbolean jolastu, gehienek. Batzuk Donostian bizi dira. Eta batzuk daukate etxe handiagoak besteak baino. Batzuk guztia dauzkate. Igeria egitea gustatzen zaie. Euskarra kontatzen dituzte. Batzuk polita dira. Batzuk itxusiak dira. Hankak mugitzen dituzte ibiltzean. Eta asko gustatzen zaio jatea. Batzuk tripako mina daukate. Batzutan bilutxik egoten dira. Zer, ez alduzu asmatzen? Zein izaki bizidun da? Egun sentian 4 hankatan dabilena? Eguerdin 3 hankatan? Eta iluntzean 3? Nahi alduzu pista bat? Bai. Nik 4 ditut inguruan. Etxeak? Txakurrak! Ai ez, baina 2 hankatan? Pertsonak. Oso ondo, Aitona! Hala, bai politia! Kilometro bat oinez ibiliz, ibiliz, kilometro bat oinez bizapatak hautsiz. Kilometro bat oinez ibiliz, ibiliz, kilometro bat oinez bizapatak hautsiz. Kilometro bat oinez ibiliz, ibiliz, kilometro bat oinez bizapatak hautsiz. Harritxuluko erroskilen errezeta egiteko honako osagaiak behar ditugu. 6 goilarakada olio, 2 arrautza, legamia sobre erdi bat, 3 goilarakada anix, 6 goilarakada azukre eta 500 gramo irin. Lehenengo olioa pixka bat epelduko dugu. Eta olio epelduari arrautzak, anixa eta azukrea gehituko dizkiogu.
ondo nahastuko dugu. Orain, legamia eta irina nahastuko ditugu. Eta behin nahastuta, aurreko nahasturari gehituko diogu. Jufa! Oraingoan ontzitik aterako dugu orea. Eta eskuz landuko dugu dena soltatu arte. Beharrezkoa da irin gehiago gehitu genezake. Erroskilak egingo ditugu pixkanaka. Bai divertigarria dela erroskilak egitea. Hona hemen gure harritxuloko erroskilak. Ez dute itxura paregabea. Ba ikusi nola gustatzen zaizkion erroskil hauek Juana Josepa tronpetari. Harritxulo kale kantoian erroskilak egiten dituzte. Harritxulo kale kantoian erroskilak egiten dituzte. Erroskila txikiak, jendeak plin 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 pasaran plin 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 jan egiten ditu. Harritxulo kale kantoian erroskilak egiten dituzte. Harritxulo kale kantoian erroskilak egiten dituzte. Erroskila ertainak, jendeak plin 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 pasaran plin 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 jan egiten ditu. Harritxulo kale kantoian erroskilak egiten dituzte. Harritxulo kale kantoian erroskilak egiten dituzte. Erroskila handiak, jendeak plin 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 pasaran plin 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 jan egiten ditu. Harritxulo kale kantoian erroskilak egiten dituzte. Harritxulo kale kantoian erroskilak egiten dituzte. Erroskila erraldoiak, jendeak plin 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 pasaran plin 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 jan egiten ditu. Jausgailua baino garraio bide hoberen bat bilatu beharko dut. Urteak aurrera doaz, eta ia ezurren bat apurtuta bukatu behar dudan. Eskerrak, pintzak ez duen hausteko arriskurik.